bien pisua batek 579 eta beste batek 571. Berak, biak 1040. Ikusten dugu bezala, txeferokin ikaratu egiten dira hiriak, musika ere moztu behar izan dugu, saiatuko gara ahalik eta modu linean lana egin dezatela. Eta, esan dugu bezala, plazan nahiko gauzak ikusteko dakazue, aurtengo kilometrorako hor maila dakazue, eta nahi duzuen alkandorak, oroigarri hartzeko aukera zabala. Plazan, zarrera dituzue ebagontziak eta pintxoa jateko tikiak, aurten nobedadeko duan espeletatik ekarritako asua, pintxoa oso zabore handikoa, eta arkupetan 6 arte. Santana eguna pixka bat bete dira lehenengo 5 minutua eta 8. plaza osatzen ari dira. 8. orain egingo dute. Orain 8. plaza 5 minutu tardi. 5 minutu tardi 8. plaza egina. Izetak, lehenengo 5 minutuan, 6 plaza, egin ditu. Macarena Kirielak egiteko aukera. Ia 6 minutu, 10 plaza. Aurreko egiparean eta oraingo honetan ere aritu nahiz izanez hori denek lehenkurtian 45 plaza egin zitula. Ez da zuzena. Bentsezeko zenbaki hemen, baina hori zen lehenko 2006 matxeinek egin zitu 45 eta hori denek lehenkurtian egin zuen 40. Arkatziz jarrita bat eta jun nahiz bentsezeko zenbakia. Hori denek lehenkurtian 40 egin zitu, egia da, xerpa jueza esan di, eta gauza zuzentzen ditugu emendikan. Beraz, hori denen lehenkurtian 40 egin zituen, jarrita, beratekin batera aritu ziren batxillerreta horrek egin zituen, 37 zinta, eta matxeinek egin zituen 29 lehenkurtian. Baina irabazlea lehenkurtian matxeinek izan zen 40 plazekin. Barkatu dagozpenak edo zaldako hori. Hola Zaraztik eta Iker Garmendia bera itzaila ditugu. Hogeita bi. Zergaitan, askian ez, zaun daitik garatea eta... Horrentxe betan, betetzen dira, 12 minutu, denboraren erdia, 12 minutu, 22 garrena egina, 23 garrena egiten ari, 12 minututan, 22 plaza, aurreko dikotea, izenda denak, 28,
el libro, ya se Goizeko saio azterakoan esan dugu eta hori jendia neko betia dagoela plaza ikusita, berriro esan dugu. Hemen ere, oean egotea gustatzen zaigu, baina uste dugu Santaregunia egun indartsuna, handiena, denborekin eta lasai ikustea posa ematen digu. Guri ere, amaikataritan puntu-puntuan azteko goizeko zortzitan egin den plazan, eta hori ere, uste du, herritarren lana festa osatzeko txalogarria da. Bakenzu, biatu guztela baina, lortu dute biatzea. Bikote. Gana bandera, argiak, iriak, itzariak, oida. Oitura izaten dugu, lanian haitzen dien hiru iriparean, irabazle ateatzen dara, urregurtian, plaza fijoa dakat, aztigarragan. Osea, que hemen dago jokua. Iraien jokua eta prestigio bere. Horaitxe batan, 20 minutua, 30 plaza. 20 minutuan, 30 plaza. 56 baiet. 56 baiet. Aurreko txandan, kinela, asmatzelekin nahi nahiz hemen, kino egiten. 56 baiet. Bigarren egin berria. Berrogeita zi baiet. Zuk esan duzu berrogeita bost ez dara. Ni baiet. Bai. Agustín. Inga. Ego zazti. Sarsoian. Abilen gizona beti. Ea. Whoa!